Berriz ere azaldu da belarra uina, hau da Lapurdiko kostaldea surf munduan ospetsu egin duen olatua. Surflari ausartek soilik har dezakete eta ur motorraz gainera, indar handia behar baita uinaren gainean jarri ahal izateko. Doni Baneloizune eta Endai arteko bide bazterrean jendean hitz elkartu da, bai itsasoaz gozatzeko, baita argazkiak ateratzeko ere. Pour photographier la vague de Bellara, qui est une vague exceptionnelle. Tipitik etortzen nintzen aita eta amarekin ikusteko. Batzuetan urteak itxaron behar izan ditugu olatu hau ikusi ahal izateko, bestetan ordea maizago azaltzen da. Azken 5 hilabeteetan esaterako, laugarren aldia da olatu famatu hontaz gozatzeko aukera dugula. Azken hilabeteetako ekaitzen eraginez azaltzen ari omen da hainbeste. Izan ere Lapurdiko kostaldea alerta horian dago ekaitza dela eta. A ver un poco las olas, a ver los destrozos. Entonces hemos estado en Hendaya, hemos visto un poco la pared que ha tirado. Aurreko asteko olatuek egindako triskantzak begibistakoak dira oraindik Hendaian esaterako. Ja, danik galdetu dugu, erraten bezala katastrof naturel hortan sartzeko. Eta erantzuna jaso bitartean, itsasoari adi-adi begira jarraitzen dute bada ez bada.